Amaitzeko nabarmendu nahi dut lankidetza hitzarmen horiek berritzeak irudikatzen duela aldundiak egin duen apostu sendoa gizarte politikak indartzeko eta jasangarritasuna lortzeko. Horren arira, aldundiak Gipuzkoak gaur egun eta etorkizunean izango dituen hiru erronkai heldu die. Lehenengoa, biztanleriaren zahartzeak dakartzan egoerei aurre egitea. Askotan hitz egin dugu eta oso importantea da. Bigarrena, hainbat arrazoiengatik gizarte bazterkeriako arriskuan dauden edo egon daitezkeen pertsonak babestea. Eta hirugarrena, sistemaren iraunkortasuna bermatzea nola ez.